Esaterako, gure iratik irrikan irakurri du iratiren liburua. Hala eta guztiz ere, nahikoa liburu erreala dela esango nuke eta horregatik iruditu zait ederra. Hori guztia gutxi balitz, hizkuntza ere dotorea da, eta istorio originala. Bejonde jola irateri, hori bizitikan. Eta bigarren iritzi bat urritatik, gainerako akademiakideen arteko iritzi batzuk irakurri ondorenean, hasieran ez nintzen oso animoso hasi irakurtzen, gehien bat narrazioko protagonisten hainbat ezaugarriren berri izan ondorenean. Dikatrofoak, vampiroak eta abar. Irakurtzen hasita ere nire susmori gaiztoenek gailendu zitzaizkidan. Eta aitortu behar dut guztiz okermen bilela. Metafora gehiagikeriak maite ez ditudan arren, Irati Jimenezek obra eder, dotore eta biribilia egin duela. Euskara ederra aurkituko du irakurreak liburuan dotorea. Esaldi borobilak, maixuki ehunduak, historiak bereztu emajeri, ekarpen ederra egiten diotenak. Honegatik guztiagatik, 111 akademiak, 2009ko beterriko liburu izendatu du Irati Jimenezek idatzi eta Elkar argitaletxeak plazaratutako Nora ez dakizun hori eleberria. Eta eleberri honi emandako saria jasotzea Irati Jimenez hementxe dago, saria emango diote Amasabilaunako alkate Maixabel Arrietak eta Eusko Jaurlaritzaren izenean abeko zuzendari nagusi Eugenio Mugi. Txikitan edo oso hartutan esnatzen zirudegitako Oskar bat ikusteko. Eta hau egitzen aukera bakar da izango dudana esateko Oskartan horren ezkera eskertako akademiari. Etorri nahi pentsatzen zer esan eta egia esan oso egun arraroak bezala dira niretzat, oso muztuak eta horrela. Eta gero hori pentsatzen nengoen donan etorla zertan pentsatu dut niretzat. Azken gutxienez 2 urteak izan dira oso arraroak eta oso mugituak eta pentsatu ustez zuzten hartzen niretzat, nahiz eta saiatu diguren eta asko gozatu zitzaigun nobelaren tituluarekin ematea, titulua egokia bilatzen zen asmatzen, eta azkenean jarrik egin nora ez dakizun hori, eta benetan da nobelarentzako, baina nire bizitzarako oso titulu egokia. Pasada urte betetarri bukatu denetik eta oraindik nahi negozi baten nire ez dakidan hori. Eskerrak eman nahi ezket novela berari eskenia dago bereziki aitari, hemen dago. Berak esan zidan, esan nio momentu baten 1000 gauztan dituen buruan eta oso halako momentu batzuk izan ziren nora den idazkera momentu batzuk oso gorrak bizitza personalean. Eta esan nion, hori guztia daukat eta gainera novelan madarikatua. Eta esan zidan ez novelan madarikatua ez. Eta hipoteka madarikatua edo lan madarikatua edo 1000 gauztan, baina novela madarikatua ez. Eta beraz, eskarrak eman izkot horretik egia da plazterra izan zela novela idaztea, batzutan sufrimendua ere bai, horrelakoa da idaztea, baina plazterra onde izan zen. Novela idazten duztunen edo zer idazten duztuela, adierazta da irakurle abstraktu batentzat ez dakizuten, ez zen, ez existitzen den, iritsiko zaion, gustatuko zaion, eta sari honek nolabait aragitu egiten du irakurle abstraktua, ez jartzen dio. Eta, ez dakit, nire bitxikeri harrikada oso berezi hau jakitea norbaiten gana iritziztela, asko esan nahi du, eta esan oso ongituta nago. Ezerrik asko.